Y si se la palicen, no te joden los munipen, se joden parabisen, deseskepen les peleles, Bueno, guardion, eskerrik asko etorri zaten edabidei, asko eskertzen dugu zen presentzia. Bueno, badakizue azken urtetan, udalarekin ez dugula oso harreman ona izan. 30 urte aurten Porrontxoak hasi zirenetik, eta aurten ematen dunez gure urte horrena ondatu nahi izan digute, beraiek bintzatela uste dute. Eta inoiz baino traba gehiago jarri dizkigute, gauez ezin dugu ezer egin, egunez egiteko azpiegiturarik ere ez. Bueno, horretan gabiltza, uste dugu udalak atzera egingo duela, eta negoziatuko ditugula Porrontxoiek, baina era berean gure Porrontxoekin aurrera segitzen dugu, eta gaur aurkeztuko dugun manifestu honek argi eta garbi dioen bezala Porrontxoak aurten inoiz baino behar izango dira. Eta horretarako Ekain Ormazabal kuadriatako kide txit ezaguna ondoan dugu, eta berak irakurriko dugu Atotxako manifestua. Bueno, Atotxako manifestua. Guk, Porrontxokumeak, ez dugu barne produktu gordina gure bizimoduaren maila neurtzeko formula. Egia is diferent. Egia el barrio donde reina la alegría. Y el buen humor izan da beti. Horrexegatik, barne zoriontasun gordina zenbatzen dugu guk. Produktuaren kuantifikazioa, triste bizi nahi dutenentzako, utziaz. Gure formula berritzailea da. I gehi D, gehi I más D, más I. Deitutakoa, irudimena, dotorezia eta ironia. Eta gainera badu kalitate zigilu oso berezia eta fidagarria. Kalamidadearen zigilua. Jai, espontaneo, autogestionatu eta autonomo batzuetan sinisten dugu itxu-itxuan. Auzokideek eraikiak eta horregatik bizilagunekin hartu emanak garatzeko beraiei eskatzen diegu, eurak eskaintzen dute eta azkenik eskertza dator eta alderantziz. Alkate jaunari zera diogu, leku txarrean sartu duela muturra eta orain iratxoak beharrean sudurrak aterako zaizkiola leku denetan. Prestatu daitezela bera eta bere morroiak sudurren garaia iritsi da. Iritsi da eta ikusi, dastatu, ikutu baino batez ere usaindu aro berri honen etorrera. Gaur eta hemen, Atotxako dorre mitiko honen azpian, sudurgabeen mugimendua iritsi dela iragarri nahi dizuegu. Ekinbide berri honek ez du atsedenik hartuko eskubidez gureak diren jaiak antolatzeko hiriko gerifantek kontrakoa badiote ere. Hauexe dira gure eskakizunak. Lehena, Odone Lorzak, Denis Itxasok eta Enrique Ramosek Totxo, Totxa eta Panotxa paiazoz jantzi eta egiatar guztiontzat saio mundiala egin dezatela eskatzen diegu. Bigarrena, 2016an Donostia kapital dela sudurra izendatzea. Eta hirugarrenik eta azkena, udal korporazioak bere osotasunean Beyoncé abeslariaren bideoklip ospetsuaren parodia egin dezala eskatzen dugu. Hori bai, sudur handi bat besterik ez dutela jantzita. Biluzik alegia. Soilik, 3 eskakizun hauek betetzean, sudurren uholdea desaktibatzeko moduan izango gara. Bitartean presta zaitezte, eta Porrontxogatik lasai egon, berdin egingo ditugu eta gau ezen egunez, aur, gazte eta zar, zirt eta zart. Eta aztu gabe, udalari jakinarazi nahi diogu, aurten ere Porrontxoak izango direla. 30 urte hurrena dela, aurtengoa eta mundialak izango direla. Gora egia! Gora! Gora sudurrak! Gora! Gora Porrontxo jaiak! Gora! Bueno, bain kantu ingo dugu, No te jode la munipe! Tampoco de deshichaste! Aunque más de cada